Ongi etorri landara tarte barri batera, gaurkoan Oñatira etorri gara, Olabarta auzora, izan be oso ohikoa estan produktu bat dakoi hemen, kiwixak, zehazki kiwi arbola dakoi, batzutan sagarronduak ikustetu gure baiaran, gereziondua bai, baina ez dakit, kiwi arbolak ez da oso ohikoa ikustia, hori dela etorri gara ona, eta hemen lotu ditzordua Luis Arrazolakin, Arrazola baserrikoa da bea, eta beak azalduko dozku noiztik dako kiwi arbola honek eta zeiten dagoen lortutako kiwi horrekin. Kaixo, Luis, bueno, hemen ikusten du, kiwi pilatxo batekin, kiwi arbola eta kiwi pilatxo batekin inguratuta gauzela, ez dakit, noiztik dakotzuen zuek kiwi arbolak zuen baserrixan? Honek jarri ben nahiak onjala 35 urte, eta orduan jarri zen rentabilia salako. Baina gaur egun nemuten dago geixo galtze oso irabaztezuna baina. Ja, ez da garai araikan rentabilia, baina bueno, dio pilatxo bat, eukilean jarraiketan dozu, ez dakit zehazki dakitzun zema dakotzuen. Garai batetik ona ez dakit jaber kopurua behar onditu dozuen, txikitu inozuen. Nahiak sartu benean landarak, 3.000 landara sartu eben, eta gaur egun 2.000 landara egongo dira. Makinatxoa dira ondio, azkotxo dira. Ez dakit zeatik hartu zeben erabaki hori, esan gurot, ez da oso ohikoa polako produktu bat landaketia gure baiaran, gixo ikusten dira hori. Sagarronduak, gerezionduak, beste mota bateko produktuak edo, ez dakit zuek zeatik hartu zeben erabakixea kiwi arbolak jarteko. Ez dut mura rentabilia demuten nuelako, eta atzenean nobeda salako. Bai, hori izan gura notzun. Jentiak ikusitakoan hainbeste kiwi arbola hemen eta ohikoa estan produktu bat ikustian, ez dut harritu ingo zala jentia, esango dela, ostra, honeik beste bideo bat hartu dago, ez? Hori da. Bueno, eta pentsaien dut, ez dakit jaber hemen inguruan beste baserri batzutan edo ezauketan dozun jentiak kiwixakon edo ez? Bai, baina... Hainbeste kantidade hori da galderia, ez? Hainbeste kantidade ez dako nik ustatuk inoizek, alde Olabartatik. Haide dako, han bezino batzu baike landara koinak, hemen ondoko bezinoak 5 landara hola eukiko hau, eta hor behian besteatek landara bidako. Eta hemen lanian jente asko ibiltzen zait, pentsaien dut hau dana batzeko denpori abiako dela bintzat, ez? Bai. Adibidez, aurrek urtean ekarnen lagun bat lagunketako, eta gero etxean dakun jardineruak lagundu ikiosku normalian. Bai, holako kopurutan bakarrik ibili ezkero... Oso zaila. Oso zaila esango litzak, ez? Bueno, ikusten duia, kiwixak, ez? Ixa janteko mogu dauzela, ez? Azar dira jaso ingo txut, eta gero eukiko txut ikujuan beste hilabete, eta abendu erdialdera ja saltzen hasiko naiz. Oin izaten da usta garaixa edo kiwixak jateko garaixa, ez dakit zelako usta aurre ikusten duzun aurtengua, beste urte batzukin alderatuta geixau, gutxiu, ez dakit, ze usta aurre ikusten duzun. Adibidez aurrek urtean eta geben 800 kilo, eta aurten ez dut ustea joko bainik, baina, bueno. Bai, usta txikin hau izango da, ez? Zeatik... Atzenean pasaiken da aurreko neguan ez ebelako hainbeste gotzin, eta adibidez landaronek gura haue 600-800 ordu hotzanak, frutietateko, baina aurten ez da ezin hotzik. Horrek eragin jau produzio txikin hau izatian, ez? Eta gero, batzen dozuen kiwi kantide honek danakin, honekin zeiten dozue? Kontsumo propiorako erabaltien dozue, azokara eruaten dozue, zer dakin dozue? Normalian gura honai saldu iketxau, eta kontsumo propiorako. Oso ondo, ez dakit jaber ureztatze metodorik edo balten dozuen, holako kopuruakin berbait askotan? Plantazio, honek lau plantazio diala, adibidez honetan eta goizan dagoenean, bixak erregadioa erabiltzen zen, aspersore bitartez, baina atzenean udaletxeak eskaketotzen nahikai urtean eukitea kontsumoa, eta nahikai bakarrik erabiltzen eben 2 aldiz urtea zuen. Sasoia gerturaketan zanean, ez pentsaien da. Eta orduan ez zen rentablia eta riegua erabiltzei
Jaresan. izotzain. Eta ez dakit ze aurreikuspen dagotzuen etorkizuna begira, pentsa egin duzuen jarraiketia esan duzulen sektore zail xamarra dela, ez? Azkenean lehen rentablia esana oin ez dalako igual hain rentable bihurtu, eta ez dakit jaber etorkizun motzian edo ze aurreikuspen dagotzuen edo. Ba, nik etorkizun motzian hola jarraituko nuen, eta hemendik urte batzuta saiatuko nintzen kiwi landara gehiago sartzen, o bestela sagarronduako sartuko nuen, atzenien lurra esbaltzeko. Ja, bai, lurra bakotzu eta bintzat horri probetxua zela baitarateko, ez? Ureztatzen metoduan inguruan berba egin jogu, esan duzu lehen hau zeukaila ureztatzen metodo bat, baina oin era naturalian ureztatzen juzuela landara, arbola danak, baina ureztatze metodo hori ondio jarraiketan duzu baserrixan egiten, ez? Bai. Fango gara ikustera zela funtzioa egiten eben eta purtxo bat horren inguruan zitzera. Perfecto. Bai, Luis, hemen gauz, ureztatze sistema hau aurkiketan den lekuan, ja ez da ebalten, ez esan duzunagatik, baina ez dakit, konta iguzu, kuriosua da ikustia, ez? Garai baten zer ebalten zen zeuen kontu horri danak ureztatzeko. Hemen daku adibidez bombat, jela kanpoan dagoen piztina baten hartzen eben ura, honek hartzen eben, eta gero hemendik banatu iken zen, eta kibikera bialketan zen. Eta depositu hori hau da abonua muteko sartzeko uretan, eta hola reguan bila abona iken zen. Esan duzu, hau ja gaur egun ez dela ebalten, ez? Ez dakit zenbat denpora, ez dakit zuk hemen lan edo egiten dozunetik, hau ebali dozun. Ni... Zu hasi zinean ja... Hau... Kuriosua da, ez? Manteketan dozuela ondio bere garaixen zure iteak, honekin lan ningoen, ezta? Luis, baserriko beste puntu batea etorri gara, hemen ikusten du kiubixa bakotzuela, eta orduan, esan geke, hango esplanada handi hortan bai, baina etxeko beste puntu batzuten be bakotzuela, ez? Bai, hori da. Hemen adibidez ez dagoela garaje onduan, izatez, aurten ez baina, izaten dira kiwi handixenak, aurten denporiak ez dago lagundu. Ja. Osa, euri gutxi hau ez da horrek eragin jau. Inoz. Eta gero produkzio aldetik, han fonduan udana hasieran dau beste partela txiki bat, hori dela gehien produzitzen duguna. Osa, lehen egon garen leku hartan, akaberan ez, kokatuta ez, eta horrek gehien produzitzen dugu, ala... Hori proportzioan gehien produzitzen duguna da. Eta zeratik, hori da, atzenean zuhaitze singuratuta dau, dako errekia onduan eta mikroklima desberdinak gertaketan da. Eta izia ez da saltzen, ez? Protegituta dau dana eta hobeto funtzionatzen dau. Luis, eskerrik asko irakustiarren baserrixean dakotzuena, baserrixean dakotzuen kiwi eta kiwi arbola danak, eta ikusiko ditugu azokaren baten espada be, zer egiten zuen kiwi honi danakin, eskerrik asko.